Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoiz. Jainko guzti alduna. Begira gure izaeraren ahulezia. Eta gure ahulezi hori indartu ezazu zure semearen nekaldiaren indarraz. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Honela mintzo da jauna. Ona nere sarbizaria. Nik eusten dudana, nire aukeratua, atsegin dudana. Honengan ipini dut nire espiritua. Zuzen bidea ekarriko die herriei. Ez du oihu egingo, ez ahotsa boratuko. Ez du kaleetan entzunaraziko bere hitza. Kainabera pitzatua ez du hautsiko. Ozta-ozta piztua dagoen argimetxa ez du itzaliko. Zuzen bidea ekarriko du leial. Ez du etsiko, ez da hautsiko. Zuzen bidea lurrean ezarri arte. Uharteak haren irakaspenaren zai daude. Honela mintzo da jainko jauna. Zerua egin eta zabaldu zuenak, lurra finkatu eta landareak sortu zituenak, gizakiei eta lurrean mugitzen diren guztiei bizi arnasa eman zienak. Nik jauna, salbamen ekintzarako dei egiten dizuet. Eskutik hartu zaitut. Nik eratu zaitut eta izendatu herriarentzat, itun eta nazioentzat argi izateko. Itsuren begiak zabalditzazun, giltzapetuak espetxetik askatu, eta ilunpetan bizi direnak gartzelatik atera ditzazun. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi, erruki zaitez nitaz jauna, agertu zure neurri gabeko bihotz ona. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Paskoa baino 6 egun lehenago, Jesus Betaniara joan zen, han bizi baitzen Lazaro, hildakoen artetik piztu zuena. Afari bat eskaini ziotenan, Marta ari zen afaria serbitzen, eta Lazaro Jesusekin mailan zeudenetariko bat zen. Orduan Mariak, nardo garbizko kilo erdi bat ukendu balio handiko harturik oinak igurtzi zizkion Jesusi, eta gero bere ile adatsez xukatu. Etxea lurrin usainez bete zen Judas Iskariotek, salduko zuen ikasleak esan zuen. Zergatik ez du saldu ukendu hori 300 denariotan eta behartsuei eman. Hori esan zuen ez behartsuak axora zitzaizkiolako, lapurra zelako baizik, eta diru poltsa berak zuenez, hara botatzen zutenetik ostu egiten zuelako, Jesusek esan zion, utzi bakean honi, nire hilobiratze egunerako egindu hori, izan ere behartsuak beti dituzue zuen artean, baina ni ez nauzue
betiko zuekin. Juduetariko askok jakin zuten Jesus Betanian zegoela eta bertara joan ziren. Ez Jesusengatik bakarrik, baita hildakoen artetik piztu zuen Lazaro ikusteagatik ere. Apaiz buruek orduan, Lazaro ere hiltzea erabaki zuten, berau zelata, herritar askok alde egiten baitzien eta Jesusengan sinisten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurko irakurgaietan, lehenengo irakurgaian, entzun dugu Isaiasek nola aipatzen digun profeta bezala, hau da, etorkizunean gertatuko den gauz bat, adieraziz, iragarriz, halako deskribapena egiten digu, nolako jokaera izango duen Mesiasek, eta oso gauz politak esaten ditu. Besteak beste, denak aipatzen hemen ezin hasi, baina besteak beste esaten digu kainabera pitzatua ez duela hautsiko, eta ozta edo doi piztua dagoen metxa ez duela itzaliko. Honekin ulertzea eman nahi digu gure jaunaren ikuspegia positiboa dela. Hau da, gehiago erreparatzen dio daukagunari, gehiago erreparatzen dio gure baitan ditugun gauza positiboei negatiboei baino. Egia da, askatu nahi gaituela gure pekatuetatik, gure akatsetatik, horietatik askatu nahi gaituela, eta horietatik salbazioa, barkazioa eta salbazioa ekarri nahi digula. Baino ez da pertsona batengan gauz txar bat ikusten duelako, erabat suntsitzen duen oitakoa. Eta nahi duguk ere halako begirada edukitzen saia gaitezela. Begirada positiboa. Ez beti besteek gaizki egiten dutena ikustea, baina baita ere ongi egiten dutena ere. Horrek ez du esan nahi, kriteriorik eduki behar ez degunik, edo gaizki dauden gauzak, edo gaizki egiten diren gauzak, kontutan eduki behar ez ditugunik, baina baita ere positibo horiek. Jesusek bezala, Mesiasek bezala, kainabera pitzatua ez du hautsiko, ozta edo doi piztua dagoen metxa ez du itzaliko. Eta gaurko evangelioan berriz ere agertu zaizkigu Jesusen adiskideak. Ikusten dugu, behin baino gehiagotan, joaten zela haiengana Jesus. Beste pasarte batean agertzen da nola Marta sarbitzen ari zen, eta Maria ordea Jesusekin, eta Martak esaten dio, esaiozu berari ere laguntzeko, eta olako gaurkoan pixka diferentea da, baina ikusten dugu baita ere gutxi gora bera bakoitzak bere paper hori jokatzen zuela. Eta Mariak halako harrera ona egin zion. Garai haietan, eta gaur egun ere, halako gisa hortako klima daukaten tokietan, oso importante izaten da pertsona bat etxera aiatzean hankak garbitzea. Gaur egun eskua garbitzea eta hain importantea den bezala gure artean, han ere eskuak, baina baita ere hankak halako sandaliekin ibiltzen ziren, eta ibiltzen dira gaur egun ere hautsa dagoen bideetatik eta hankazikinekin igual aiatuta, hankak garbitzea kanpotik datorrenari halako harrera ona egitea da kultura haietan. Eta Mariak hala egin zuen Jesusekin. Eta ez, esan genezake urzikin pixka tarduta, ez, halako perfume eder bat. Jesusentzako hoberena erabili nahi izan zuen bere hankak garbitzeko. Halako, esan genezake, harrera berezia, haien adiskidea zen. Gainera bere anaia hil artetik piztu zuena, eta zaukaten hoberena eman nahi izan zioten Jesusi. Horregatik hor ikusten dugu Judasen reakzioa. Eta Judasen reakzioak ulertzera ematen digu, gauz bat askotan agertzen dena baita ere evangeliotan. Eta da, Jesusek erakutsi ziela pobrei laguntzen, behartsuei laguntzen. Eta horregatik Mariak perfume hori erabili zuenean, berak halako komentario egin zuen. Zeba, ez dugu saldu eta diru hori pobreai eman, zeba ez dugu hori egin. Eta horrekin ulertzera ematen digu, berak eramaten baizuen poltsa, askotan Jesusek sobratzen zena edo zaukatena pobrei emateko agintzen ziela.
Eta Joanek, Evangelio irakurri idatzi zuenak, Joanek ikusten da, idazten duen momentun, Judasen kontrako olako pixkoat bazeukela, eta horregatik esaten du, hori ez zuen esan, behartsuak axola zitzaizkiolako, lapur hutsa zelako baizik, hala esaten digu San Joanek. Baina edozein kasutan ikusten dugu zen olako giroa zuen Jesusek bere inguruan. Eta bere egunerokotasun horretan egiten zituen obra eta mirari bereziak eta beti onak, miserikordiazko ekintza guzti horiek erakusten zuena, baina beti modu sentziloan, modu horrek gero eta jende gehiago erakartzen zuen. Horregatik ez bera bakarrik, Lazaro ere hil nahiean zebiltzan bere kontrakoek, garai hartako buruzagiek. Eskatzen diogu bada Jesusi berarengandik ikasi dezagula. Guk ere eduki dezagula halako begirada positiboa. Guk ere izan ditzagula eta zaindu ditzagula, eta egun hauetan oso bereziki aparte egon behar dugun garai honetan oso importantea da adiskideak zaintzea. Beste modutara gure gertutasuna demostratzea. Eta Jesusek egiten zuen bezala, bere lagunak bisitatuz, guk ere gure adiskideak zaintzen erakuste zaigula, eta jakina baita ere pobreetaz, eta egoera hauetan, seguru asko jende asko gero eta gehiago egon daiteke premian dagoena, eta horietaz kristau bezala ere arduratu gaitezela. Gure eskariak egingo ditugu orain, bereziki eskatuz, Jangoikoari aste santu honetan eman dezaigula kristau bezala bizitzeko doai hori. Fedez, itxaropenez, maitasunez, oso bereziki egunero bezala gogoan hartzen ditugu gaixorik daudenak, sufritzen ari direnak, lanean ari direnak, eta oso bereziki osasun munduan lanean ari direnak, horiek denak gogoan hartzen ditugu, Jangoikoaren eskuetan jarriz, berari laguntza, indarra, argia eskatuz. Atoz pekataria, atoz eleizara, Jangoikoaren itza, gogoz aditzera, gogoz aditzera. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoren oparia Jangoikoari eskeitzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Begira jauna, ontasunez ospatzen ari geran sakramentua, eta egizu betikotasunerako fruitu eman dezala, eta guri pekatuen barkazioa. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jauna gandauzkagu. Eskerrak Jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, nun nahi eta beti, zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, Jangoiko guztidun beti ereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera bilatu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusiak hartu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guziekin, guk ere zure ospeta hintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena.
santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau gu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegunez gero, eta ez guten taldi eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezurragetza, zureak ospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zu nere etxean sartzeko, baina esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza.
eta orain komunio hartut ondoan, nik hartu dut komunioa, eta etxean, egia da, etxean zaudetenak ez dezakezuela, komunio hartu fisikoki, baino bai espiritualki, komunio espirituala eginez. Hau da, Jaungoikoari eskatuz, bihotzean bera euki nahi dezuela. Eta harrera egin nahi diozuela zuen bihotzetan. Eta horrek balio handia dauke. Ez da komunio hartzea bezala, baina balio handia dauke. Eta ezintasuna dagoen garaien, ezinezko baten garaien, espiritualki, esan genezake, berdin balio duela. Aita Santuk askotan esaten dugu egun hauetan, eta hala egin behar dugu. Une honetan, meza bukatzean, bihotzean, pentsatuz, eta Jesusi harrera hori eginez, eta komunio hartu izan bazinue bezala errezatuz. Egin dezagun otoitz. Zatoz jauna, eta zure maitasunez zaindu ezazu. Ospakizun honetan, santu egin duzun zure herria. Zure errukiarengandik jasotako doaiak beti gorde ditzan. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedeinka zaintzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak Jaungoikoari. Pecatario ama, Virginia zaitugu, zugan gure bihotza, guk ipintzen dugu. Zugan gure bihotza, guk ipintzen dugu.